Larri baina egonkor dago Sara Majarena euskal presoaren bi urteko alaba izar, martxoan 3 urte beteko dituen aurrak Valentziako La Fe ospitaleko zeinketa intentsiboetako unitate pediatrikoan segitzen du. Donostiako udalak elkartaratze isila egin du guardian, Eneko Goi alkateak espetxe zuzendaritzari ama alabak Donostian elkarrekin egoteko erraztasunak jartzeko eskatuko diola aurreratu du. Denik eta behin eta aurra ba ondo ateratzen badima eta gaur sorionez badirudi ada izango dela, ba bere familiarekin onera Donostiara etorri dadin, ez? Hori adik eta azkarren egiteko. Beti baldin bada justifikatua eta beti eskatzen badin badegu den hiru daurdenak beteta dauzkatenei eskubideak errekonozitzea eta baita ere gutxienez familiak dauden dekoetara ba hurbiltzea kasu hontan ba uste eta gerian gelditzen da hori horre da izan behar dela eta bait alkate gisa daukat asmoa instituzioen penitentziariasi eskari hori dusatzeko idatzi bitartez. Eider Mendoza, Gipuzkoako batzar nagusietako lehendakariaz gain udal talde guztietako ordezkariek bat egin dute elkartaratze isilarekin, Marian Beitialarrangoitia, EH Bilduk Madrilgo kongresuan duen bozeramaleak borondate politikoa egonezkero, ama alabak Euskal Herrian elkartzeko eragozpenik ez dagoela nabarmendu du. Uste dugu salatzearekin batera, tamalez gehiegitan salatu behar izaten dugun indarkeria matxista kasu hau, hori egitearekin batera, izar txikiaren errekuperazioa, zentzu guztietan errekuperazioa, jarri behar dugula erdigunean, sendatuko dutenen lana garrantzitsua da, baina benetan guztiz osatuko baldin bada gertakari hauen ostean, bere ama aldamenean izatea behar duela ez dugu inolako zalantzarik egiten, eta uste dugu Sara bere amaren kasua ikusita eta legea eskuetan, borondate politikoa baldin badago ez dagoela inolako eragozpenik hori bermatua alizateko.